nik aukeratuko nuke Poliz. Poliz, porque ondon dagoena lehenengo disku ikusi nuen, Roxen, Gabar, eta esazten nire 7 ordun grabatako disku dela, oza maketi berez. Eta lan grabateko 7 ordu, ederto joven, edertotxu. Eta gero, eukidaben bilakaeri nintzako zoragarri izan da. Eukidabe, kanta ezagunak eta kanta ez ezagunak raro-raruk. Eta ganatekarre, oza, indaben nahi dabena. Eta horretzak guztak ez. Ezin aukeratu, bi ekarri dut, neura beste erreza izan. Bat, pertendu zen, tu krau, zelako, oza, motelan azbizkat, bai euskeraz da bai inglez. Nitzako izan zen, rokan erakusketa gordin bat, zelako gitarrak, zelako ondo behanek kantate ban. Hemen kanta bat da, lehenengoku Milo Berroat, oso rotiru, eta korte bat, egiten duen, Eta ni beti tabernetan etxen eban, hoize. Aia zen momentua, kuarria guztik, zaion egin da, politxizatzen, honek buelta esken onda. Eta gero beste bat, euskerazko aukeratuko nuke, zekien, zehatzik, gauza asko atzik, neu kantan eban, txikizien nintzen koru, aurruntxe zaguten eban Juan Carlos, eta handik aurrea asko ongaz batea, eta oso disko berez izela. Poturko ekibidi hau disko itxetik. Ondoak ordaen az, zelan ezaten, venga, lagunak entzun da, hori, baizea, erraputa mierdi. Eta hon, pentsa, zema pentsuten den, ezekin. Bizkal kaldera, gatxak itxezu, ezin dike. Zaten da, eurixi bara, eufixi bara beste kaleako, lotako. Gaur aukeratzen du, The Benny Syndicate taldeko I'll Never Show the Sight. Zehatzik, zentzik nitzako izan zen, tak, saltoan modun, ez? De repente amerikano batzu ikusi neban Lagar de Oro telebistan, telebistan espainolan, desafinata, kriston gitarra soinu ditu. Ostia, que guai! Eta kanti bera baino taldipe badakarre, noize ez, horretzik, nire dutik kanta asko gaz guztoku eta hori, baina etxean goten guen. Anazin letra bat hartzen dut, zehatzik. Berak gaur laguna baino gexa zen, aitzole egindako letri, kideari. Mikel Urnanek kantaren da. Eta zain dut, zer esan dizut, ez nahiz horren beste aldatu. Eta horraztena kontaten, pila bat gauza, bai gizartiei buruz, lehen zelan zen, onzelan dan. Eta esplikatetza laguna izu ezazenek izima gauza pasan izen, baina benetan ez nahiz aldatu. Oso sakuna da, eta guztak azta, ondo da. Behar izan zen ditzat, tolkin jitzen, de repente, ostra, zer da hau, zelako gitarra, zelako gauza. De gero bera bakarri pehin da garapena, ditzako izugarriz. Ontxion dala gitzi atabaren ikuskizunen Nueva Yorken, musikoan atente, bere instrumentu txukin jotzen. Zelako ondo, eta tantzan da koreografia da hori, 105 urteaz, ditzako ederra. David Byrne eta Talking Heads, ditzako izan da ederra. Nire musika entzureteko enturak aldatu dira, baina zoran beste. Porque nina pertsona raro bat, ondian 250 kasete dakat. Lagunai ostutako kantak eta lantzen editzen. Binilupe dakat, zedit bebai, eta kotxin, Spotify ditartu zentzuen. Ez esango nuke, danak. Txakumona, Bekozinin, por ejemplo. Bekozinin jo, onlako areto bat berrizan euki, eta bertakukin joteko, neko derrara. Gero beste Migueleko de bai, Hemengo bigarren etxea ditzu, behatu zenin azpeitzen izena, eta zen Agustina askotan jutenaz, kontzertu asko, zorionez ikusi lehike eta baleko derrara. Zerbeza bat hartu eta kontzertu ikusi eta kriston suertia da. Bizitzan kontzertu asko ikusi dozea urti esente horra guz, baina zango nuke bat, The Cure The Head of the Door, ondela 1000 urte etorrezina orkesta aneta, flipa egin flipa ez, urrenoko, bombu, kaji, tekla, sonidu gexabaz, ostia, zer da, zelako indarra. Pentsa ze gazten itxan, gure ama moskea eta zeme hau noa dihu, eta arrebakin bera ere ikustea juntzan, nik jakin gabe.
eta esan ba, ze kontzertu eder. Osa, bixei. Close to me, da hori dira, disko hori da. Bueno, ba, bi diskoak, ez neban erosinik, arrebik erosiztan, eta esan bidez, urte honak diotu da, arrebiaz da nasiaz, da roka mundun sartzen. Bera ekarrizta benendo, The Doors. Entzunen bizu, Kriston grupu ere. Eta egiz izan da, engantxarta gatu nintzen. Da, bigarrena, Rolling Stonesen Tattoo You. Rolling Stonesen disko klase asko dakar, denati dakar, guzta ez guzta, baina hau, nitzako Kriston disko. Batez be, bigarren aldi. Da, kanta guzti lentuk, diferentik, oso politxe. Bueno, azkerengo diska izan da, ondala gutxi juntzen zan Austinien ikustea, Maraka Diablo eta Joseba Josoki. Eta biei, bana erosen